Kaixo noi, lehenengo eta behin eskerrik asko gonbitiatik. Posa ematit olako tokiaten itzeio aukeri eukitziek. Eta hiru puntu nagusi nahiko nituzke gaur aipau, o pixke jorra, o pixke landu. Batetik aurkezpen txiki bat, eta bulegon nondik noakuek, pixket kokatzeko igual gure taldie, gure proiektu ezautu eztun bat pixket kokatzeko zein izendan gure ibilbide oinarte. Gero itzen nahiko nuke pixket musikari zen eta musikatik bizitzien inguruen, eta bukatzeko nahiko nituzkein zenbait gogo eta pixket euskara eta musikien inguruen. Esan bezala, nire izena Tomas Lizarazu da, ni ikasketaz ingeniaria naiz, lana izan dut ingeniari bezala urte desentetan, eta azkenengo pare bat urtetan, musika da nire ogibidea, eta naiz, Sandrak esan duen bezala, bulego taldeko kidea, bertan abestu egiten dut, eta kantuak konposatzen ditut. Eta, bulegon pixkat ibilbidea azaltzearren, zein izan diren, orain dela gutxea zeginen arren, ibilbide nahiko vertiginosoa izan dugulako pixkat kokatzearren. 2008an sortu ginen, gure lehengo kantua egan izan zen, eta horituko duzu 2008an pandemia urtea izan zela, eta beraz, genituen hor 6 kantu grabatuta estudioan, aurretik denbora luzez egon ginen proiektuan lana egiten, eta pixkanaka kaleratzen joatea nahi genuen kantuak, baina lehenengo kantua kaleratu genuenean, egan izeneko kantu hori, pandemia aldu zen, itxialdi aldu zen, eta gure asmo eta plan guztia pixkat bertan bera gelditu ziren. Eganekin nahiko oihartzun izan genuen, gure talde baten lehen kanta izateko, irratian jartzen hasi ziren kantua, Top Gazteako uste dut lehen postura heldu zela kanta, eta pozik geunden alde batetik, baina beste alde batetik ere frustrazio puntu potenteak genuen, pandemiaren kontuagatik, ez? Azkenean musika talde baten helburuetako bat behintzat, bada kontzertuak ematea, herri ibiltzea kontzertuak eskaintzen, eta hori itxi egin zitzaigun. Eta nolabait hasieran frustrazioa bezala ikusi genuena, pixkanaga buelta ematen hasi ginen, eta hasi ginen ikusi nahian aukera bat bezala, ez? Eta orduan hasi ginen bilatzen zirrikituak, oraindik eskura genituenak, ez? Zen naiz eta kontzertuak emateko aukerarik ez izan herri, bagenuen nolabaiteko aukera sare sozialen bitartez eta bestelako bideen bitartez, gure jarraitzaileekin kontaktua mantentzeko eta gure fanbase hori pixkanaka sendotzen joateko. Eta orduan, hortan hasi ginen, joan ginen kantuak kaleratzen pandemian, eta hor sortu zen pixkat bulegoren filosofia, ez? Dela musika taldea, baina zerbait gehiago izatea. Hasieratik planteatu genuen talde hau, bizkarrezurrean musika haukan talde bat bezala, baina beti hasieratik definitu gara disiplina anitzeko talde bat bezala. Horrek zen nahi duzan, azkenean bizkarrezurra musikaen arren eta motorra mugitzen duena musikaen arren, inguruan ere, beste disiplinetako profesionalekin lana egiten dugu, jendeari eskaintzeko musika baino zerbait gehiago. Profesional horien artean egongo lirateke, estilistak, bideogileak, irudiko profesionalak, hori lirateke sare sozialetako arduradunak eta profesionalak, eta pixkanaka, esan dizuetan bezala, pandemiako garai hartan, hasi ginen, bideo horiek pixke sendotzen, ez? Musikaz gain zeuden bideak jendearekin komunikatzeko. Eta, gero pandemia amaitu zenean, herria berpizten egin genuen, izan zela pandemia ondorengo lehen kontzertua, gune iriki baten. Bertan, orain ja ohituta gaude, ez? Entzutera pandemia garaiko kontzertu haiek, ez? Maskariekin eta pixka distantzia mantenduta eta hola, hau lehena izan zen gune iriki baten egiten zena, eta orduan, protokolo bereziak egin beharrezian genituen, eta nahiko zurrunbilo sortu zen kontzertu horren inguruan,
izan ere baita egin zuten Ur handitan saio bat kontzertu horren inguruan, YouTubeen ikusgai daukazuena bistazo bat nahi badiozu egota nolakoa izan zen prestaketa kontzertu hortarako eta kontzertu hura bera. Eta gero egin ditugu beste nolabaiteko gauzak, nagusien egoitzatatik birak, eta pixkat filosofia horri jarraituaz, ez? Musikaz gain beste zerbait eskaintzaren filosofia hori. Horrela pasatu genuen 2020 urtea, eta gero 2021 urtea, nahiz eta pandemia oraindik hor zebien, maskariekin eta distantziekin eta bar, ja, dagoeneko 30 kontzertu eskaini genituen, urte hortan zehar kondizio bereziaietan, eta urte bukaeran diska bat kaleratu genuen. Erdian Oraina izenekoa, eta gero heldu zen aurreko urtea, hau da 2022 urtea, eta horria izan zen nolabaiteko estanda, ez? Gure taldearekin. Ze egon ginen jaialdi mordo baten, egon ginen birak egiten bai Euskal Herri mailan, baina bai kanpoan ere, jaialdi dagokionez igual egon ginen BBK Liven, Atortxun, EHZ-an, Sonoraman izan ginen, 40 minutu rocken izan gara ere, eta gero kanpora ere irtetzeko aukera izan dugu, Madriden, Bartzelonan, Galizin, Zaragozan, eta Espainiar estatuko toki askotan izan gara, eta baita egin genuen bira txiki bat, Izarorekin eta Eskakitan egin batera, Finlandian. Finlandiara joan ginen hor pare bat kontzertu jotzera, eta hori izan da gutxi gora era orain arteko gure ibilbidea. Gero aurreko urte bukaeran kaleratu genuen dokumental bat, gure bizitzako lehen bira izenekoa, ze kuriosa izan zen, baina gu pandemian hasi ginen, eta 2022 urtean dagoeneko desenteko jira egin genuen taldearekin, eta hori dokumentatzeko diska bat atera genuen zuzeneko musikarekin, eta dokumental bat YouTubeko kanalean, gure YouTubeko kanalean ikusgai dagoena. Orduan, honekin pixkat kokatu gara bulegoren ibilbidean, eta zentzu hortan, ikusi duzue izan direla, izaten ari direla momentuz urte gutxitan, nahiko ibilbide vertiginosoa, ez? Nahiko ibilbide anitza, ze gauza asko egiteko aukera izan dugu, eta toki askotara heltzeko aukera izan dugu denbora gutxian. Eta orain pasatuko naiz, bigarren atalera, esaten ditzuen bigarren atalera, dela pixkat musikaria izan, musikatik bizi, eta pixkat horren inguruko pare bat gogoetan nahiko nituzke karri maira. Parea galdera nahiko nituzke planteatu, eta nire esperientzia zein den azaltzea, eta, norbait baldin badago hortik, musikatik bizi nahi duena, edo musikaria izatea nahi duena, igual balio dizaioke erreferentzi bezala, edo besterik gabe esperientziak jakiteko jakimina asetzeko. Nik uste dut, pixkat, batzutan nahastu egiten garela musikaria izan eta musikatik bizi kontzeptuen inguruan. Bada nolabaiteko frustrazio foko bat musikariontzat eta musikarientzat orokorrean, ze askotan jartzen dugu fokoa, edo daukagu ohitura jartzeko fokoa, musikatik bizitzea dela musikaria izatea. Eta nik uste dut hori argitu beharra dagoela, eta hori hasieratik garbi edukitza oso garrantzitsua dela, eta nik bere garaian ere argi izan banuen nik uste dut frustrazio desente kenduko zizkiala burutik, ze musikaria izateak ez dauka zertan edukiz zerikusia musikatik bizitzearekin. Ni musikatik orain dela 2 urte dela musika da nire ogibidea, baina ni musikaria azkenengo 15 urtetan izan naiz. Bakarrik ez naiz profesionalizatu eta ez dut aukera hori izan ordura arte, baina musikaria izateko ez dugu behar proiektu arrakastatxo baten parte izatea edo gure ogibide bakarra musika izatea, ez? Nik uste dut musikaria izatea barruan dagoen zerbait dela, eta esan nahi duela musika komunikazio horrekin konektatzea eta biberratzea, eta edonork eduki dezakela, ez? Eta ez dugula zai egon behar musikari sentitzeko, nolabait orain hontaz bizi naiz eta ja musikaria naiz, ez? Musikaria zara musika gustatzen zaizunean, musika egiten duzunean eta horrekin disfrutatzen duzunean, ez? Ez daukazu ez da talde batean egon beharrik musikaria izateko. Nik uste dut hori garbi lagatzea garrantzitsua dela, eta esan dudan bezala, hor iruditzen zait askotan nahastu egiten garela eta garrantzitsua dela ondo bereiztea musikaria izatea eta musikatik bizitzea. Eta ero baita, musikatik bizitzeari dagokionez, horreren ikuste dut badela olako frustrazio foko txiki bat,
dela pentsatzen dugu askotan, edo badago nolabaiteko kreentzi bat, dela musikatik bizitzeko behar dut talde bat arrakastatxoa dena edo bueno, bai, proiektu bat arrakastatxoa dena eta hortik bizitzeko aukera ematen didana. Eta nik uste dut hori nolabaiteko frustrazio foko bat ere izan daitekela, eta hori ekidin da, askoz hobeto bizi daitekela musikatik bizitzerako bidea edo musikari izateko bidea, ez? Nik uste dut musikatik bizitzeko talde baten parte izateaz gain, badirela adibide asko, eta nik gaur egun nire inguruan asko ikusten ditut. Nire kasuan adibidez, nire ogibidea musika da, bulegoren parte naizelako, eta bulegon egitenaren bidearen ondorioz, nire inguruan musikari asko irakaskuntzara dedikatzen dira, beste batzuk instrumentistak dira, adibidez bulegon badugu baju joleak, bateri joleak, baina baju joleak, teklistak ez dira bulego proiektuaren parte hasieratik, baina orain gurekin kontzertutara etortzen dira, eta gurekin etortzen diren bezala, beste talde batzuekin ere, kontzertuak eskaintzen dituzte. Eta nik uste dut prisma hori irikitzea, erabilgarria izan daitekela musikatik bizitzea helburutzat duen edozeinentzat, ez? Ez dela bakarrik talde bat sortu behar dut eta horrek arrakasta izan behar du, ez dela ez naiz musikatik biziko, baizik eta musika gustatzen zait, musika da nire helburua, eta horrek eraman ahal nau baita ere, nik zer dakit, ikaskuntza batzuk egitera, eta instrumentista izatea, talde desberdinetan, eraman ahal nau eduki sortzaile bat izatera, ez? Gaur egun hor dago YouTube, hor dago horrelako plataforma asko daude podcastak egiten direnak, edo tutorialak egiten direnak, eta nik uste dut hor badudela zirrikitu batzuk musikatik bizitzerako bide hortan, askotan ez direnak baloratzen, eta baloratuko beharko liratekenak gehien bat frustrazioak ekiditeko eta ez pentsatzeko bide bakarra dagoela musikatik bizitzeko, baizik eta bideak asko direla eta hor aukera asko daudela, ez? Eta musikaria izan eta musikatik bizi atal honekin amaitzeko, esan nahi nuke, musika gauza zoragarria dela, artea dela, eta nik uste dut pauta hauek edo nire esperientzia hauek azaldu izkizuet, ze uste dut garrantzitsua dela musikaren inguruan musika gauza eder bat bezala bizitzea, ez? Musika artea da, esan dudan bezala, eta musika beste ogibide batzukin edo beste lanbide batzukin alderatuta baduolako emozioarekin konexio bat eta badu alde oso eder bat, zaindu beharra dagoena, ze askotan sartzen garenean helburu batzuk jartzen ditugunean eta burua lanean hasten denean, ahaztu egiten zaigun musikaren garrantzia eta zergatik gauden musikan. Eta musika gauza zoragarria dela, eta nik animatzen zaituztet, musikariak zaretenok musikatik bizi nahi duzuenok, hor ate asko dituzue zabalik eta ate asko dituzue jotzeko, eta hortik bultza eman nahi dizuet, ze gauza oso ederra da, lan gogorra da, ez du ematen kanpotik, ze askotan gauza izdiratxoa bakarrik ikusten dira, lan gogorra da, lan asko egin behar da, ordu asko dira, gainera musika talde baten dagoenak badaki zer den beste guztia parranda on daudenean lanean egotea eta kontzertuak eskaintzen egotea, baina era berean oso ederra da, eta nik animatzen zaituztet hortik zaudetenok pixkat dudekin edo musikaren inguruan bizitzeko aukeraren inguruan, animatu nahi zaituzte ze oso lanbide polita da. Eta azkenik, gogoeta txikiak nahi nuke egin euskara eta musikaren inguruan, ze galderen artean bazegoen hor, holako galdera bat esaten zuena, ateak iriki edo itxi egiten dituen, ez? Lehen da kokatzeko ez dute esan orain arte, baina bulego taldean euskaraz egin ditu kantu guztiak orain arte, euskaraz sortu du guztia, euskara da gure hizkuntza, eta hau ez da izan kalkulatu genuen zerbait proiektu hasi genuenean, pentsatzen genuelako Euskal Herrian nolabaiteko laguntza izango zela, edo kanpoan ateak iriki edo itxi egingo zirela edo olako zer, baizik eta guk taldekideok elkarrekin euskaraz hitz egiten dugu, herrian bizitza euskaraz egiten dugu, gu euskalduna gara, eta niri letra konposatzerakoan ere, euskara da nire joera naturala, ez? Eta horregatik da bulego proiektua euskaraz egiten duen proiektu bat. Eta era berean, baita aldarrikatzen dugulako edo bai uste dugulako askotan
Euskarak badakartzala berarekin, Euskaldunongan, zenbait konplexu eta zenbait inseguritate sortzen dizkigu, pentsatzen dugulako kanpora joaten garenean, Euskarak ateak itxiko dizkigula, ez? Nik uste dut Euskaraz sorkuntza posible dela, eta gainera urtetan zehar erakutsi izan dela bai liburu, literaturan, bai beste arte askotan musikan barne, Euskaraz gauza oso profesionalak egin aldirela, eta hizkuntza ez dela barrera bat jendearen gana heltzeko. Nik adibide bezala askotan jartzen dut, ez? Gu txikitan irratian eta kantuak ingelesez edo beste hizkuntza batean entzuten genituenean, askotan ez genituen ulertzen, baina kantuarekin konektatzen genuenean, konektatu egiten genuen, sentitu egiten genuen eta bizi egiten genuen, eta musika bada hizkuntza bat, nolabait, bada lenguaia bat hizkuntzarekin horren dependientea ez dena, ez? Nik uste dut musikaren bitartez jendearen gana heldua aldela, nahiz eta hizkuntza ez ezagutu, eta guk horren alde borroka egiten dugu bulegon, ez? Guk uste dugu 10ko kalitatezko produktu bat edo proiektu bat edo arte bat egin aldela euskaraz ere. Eta ez daukagula zertan beste hizkuntza batzuk erabili, dudak dauzkagulako euskaraz nahikoa izango ote den edo ez, ez? Eta zentzu horretan gure esperientziari dagokionez, nik esango nuke, ateak iriki edo izten dituen galdera hori erantzunez zuzenki nik uste dut hori dela edalontzia beteta edo hutsa dagoen galdetzea bezala, ez? Gure esperientziari dagokionez adibidez, batzutan gertatu izan zaigu, gehien bat Espainiar estatu mailan kontzertuak lotzera joan garenean, edo komunikabideekin elkarrizketak eta lotzera joan garenean, askotan, gehienetan, egoten da horlako galdera hori, ez? Eta euskaraz egiten duzue? Bai. Eta euskaraz bakarrik? Bai. Eta beste hizkuntzarik ez dago? Ez. Eta hor badago nolabaiteko zenbaitengan, ez guztiengan, baina zenbaitengan nolabaiteko errezelo bat, eta aurre iritzi batzuk esan ez, ostra, zaila izango da, ezingo ditugu nahi adina ate iriki, eta nik uste dut hori errealitatea dela eta hori horrela dela, baina era berean, adibidez, aipatu dizuen nola Finlandira joan ginen bidaia bat egitera, Finlandira joan ginen horretan, Finlandin badakizue finlandiarra hitz egiten dutela, eta finlandiarra hitz egiten zuen jendea, beso zabalik hartzen zuen gureak bezalako proiektuak, ez? Euskaraz hitz eginda bakarrik, Finlandiraino joateko gai ziren proiektuak eta euskara defendatuz edo euskaraz abestuta munduari bildurrik ez zioten proiektuak, ez? Eta nik uste dut hori ere badela kontutan hartzeko zerbait, ez? Gaur egun bizigaren gizarte globalizatu hontan non, adibidez, ez? Japonen herri txiki baten gaur taldeatek kantu bat entzuten du, eta gaur bertan zuzenean entzun dezakegu gure etxetik Euskal Herrian, ez? Eta munduan badago olako masa bat, ez? Jende asko musika egiten, edo artea egiten, edo dena delakoa, eta gero eta zailagoa da norberaren nortasuna topatzea, ez? Badago olako nortasun gero eta homogeneo bat dena, eta gero eta estandarrago bat dena, eta nik uste dut euskara horren aurrean, nolabaiteko erraminta oso potentea dela, ez? Ni joan naiteke munduan zer eta esan, begira, guk egiten dugu musika euskaraz, dela Euskal Herrian hitz egiten den hizkuntza, dela hizkuntza bat gainera zeharoko historia ederra daukana, ez dakigu bere jatorria zehazki nondi datorren, badakigu oso antzinako hizkuntza dela, badakigu borroka asko egin dutela bere alde, oraindik bizirik dirau eta gure ahotan dago, eta hau da egiten dugun musika, ez da? Horrekin ikuste dut munduari begiratuz gero, badugula olako desberdintzen gaituen altxor bat, eta niri eta guri bulegon horrela gustatzen zaigu ikustea, ez? Euskara badela olako erraminta bat munduarekiko, eta gaur egun mundu gero eta homogeneo hontan, desberdintzeko aukera ematen digun zerbait, eskutan duguna, eta askotan gure aurre iritzi edo konplexoengatik pentsatzen duguna, txikitu egingo baituena, eta nik uste dut, edalontzia edo ateak irekita ikusten baitu, edo edalontzia beteta ikusten badugu, badela olako erraminta bat munduari begiratzeko esan ez, badut zerbait besteekiko desberdintzen dagoena.
Eta, bueno, hau guztia esan da, nik uste dut galdera gutxi gora era, eta esan nahi nuena utzita, bueno, esan da dagoela, beraz, ez dakit galderarik badagoen, eta zerbait esateko baduzuen, eta erantzuteko, bueno, preste gogo. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko parte gatituzun hausnarketengatik, Tomas. Nik esan beharra dukate ibilbide ederra izan duzuela orain arte, beraz zorionak horregatik ere ikusten delako lan handia dagoela atzetik eta ziur ibilbide luzea daukazuela oraindik egiteko. Bai, galdera batzuk jaso ditugu, orduan ondo iruditzen bazaizu, hasiko naiz lehenengo galderarekin, eta bitartean jendeak galdera gehiago baldin baitu, lasai botatzeko. Musikarako saletasuna, Tomas, txikitatik aldatu orkizu? Bai, oso txikitatik. Nik hori izen naiz, adibidez, eskolan genuen hor, ez da izan bat urte izango nituen, baina 12 urte, 13 urte, plastikako klaseak edo marrazketako klaseak, eta hor irakasleak jartzen zuen irratia edo bere diskaren bat edo, eta ni beti horregetan dira. Jo, ni badaukat diska bat etxean, ekarriko nuke, nik uste dut, etxean ere musika asko entzun izan da beti, nire amak beti izan du musika etxean jarrita, bera beste musika estilo batzutan ibili izan da, igual, hori itzen dut Eniaren diskoak, edo musika klasikoa, edo olako musika beti egon izan da etxean, eta txikitatik ohitu izan naiz, musika nire inguruan bizitzera, eta txikitatik konektatu izan dut, musikarekin. Bai. Eta gero, askotan esatu dut, taldeek eta horrelako bitxikeriak edo ukitzen dituztela kontzertu baten aurretik, edo ez dakitzuek horrelako zerbait berezia egiten duzue kontzertu baten aurretik edo? Guk ohitura daukagu, olako ariketa, ez da ezer berezia ere, baina olako ariketa bat egiten dugu, juntatzen gara, askotan, bira baten zaudenean eta kontzertuz zaudenean ahaztu egiten zaizun non zaudenean. Guri behintzat ahaztu egiten zaigu. Eta askotan pasatzen da ez, zaudela igual 3.000 pertsonaren aurrean jotzera zoaz, eta nola hain lanpetuta zabiltzen, etzara konturatzen zenolako premioa den hori ez, eta egiten dugu olako geldialditxo bat kontzertu aurretik, gelditzen gara ezen minutu bat, hitz egiten dugu, esaten dugu, kontziente izan behar dugu, gaur hona irtetzera goazela, jende asko etorriela gu ikustera, honegatik privilegiatu batzu garela, eta elkarrekin hori konpartitzen dugu, eta gero egiten dugu olako bat biru bulego zea bat, taldeko oihu txiki bat, eta gero ja estena tokira irtetzen gara. Eta, azkeneko galdera bat. Nola ikusten duzu euskal musikaren eta taldeen etorkizuna orokorrean? Nik uste dut hor bi plano bere iziko nituzke batetik. Zan nuke, gaur egungo Euskal Herriko musika panorama oso polita dagoela, ederra dagoela, jantzia dagoela, ez dakit nola esan. Ikusten dut orain dela 10 urte, 8 urte, edo gaur egun dugun egoera oso ezberdinak direla. Iruditzen zait, zabalkuntza handia egin dela taldei dagokionez, estiloi dagokionez, iruditzen zait, niri musika egitea gustatzen zait, baina musika entzutea ere asko gustatzen zait, eta euskal taldeak asko entzuten ditut. Eta niretzat ederra da entzunalizatea folka euskeraz, entzunalizatea kantugile bat euskaraz, entzunalizatea elektronika euskaraz, entzunalizatea reggaetoia euskaraz, entzunalizatea rocka euskaraz, entzunalizatea punka euskaraz, entzunalizatea trapa euskaraz. Hori orain dela 8 urte ez genuen, ez? Eta orain dela 5 ere esango nuke oraindik ez zegoela horrelako egoerarik, ez? Eta horrelako estanda bat egon da, nun jendea hasi den gustatzen zaiona egiten, jendea hasi da aurre iritzirik gabe musika egiten, eta nik uste dut alde hortatik oso eszena oparoa dugula, oso eszena ederra dugula, eta ni oso pozik nago entzule bezala, ez? Ze baditut proiektu asko gustatzen zaizkidanak, eta entzute, eta deseatzen nagoenak, bereien diskak eta kantuak entzuteko, ze gustatu egiten zaizkit. Eta beste aldeatetik badago plano pixkat, nik esango nuke, ez dakit nola definitu, baina plano
laborala edo plano pixkat profesionaltasuna kontuan hartuko luken plano bat, ez? Eta horri iruditzen zait badagoela lan asko egiteko oraindik. Ze inguruko herrialdeetan eta badaude olako, baldintzak musikariak babesteko eta kultura babesteko, eta nik uste dut hemen oraindik lan asko dugula egiteko. Batez ere Hego Euskal Herrian, musikari izatea oso zaila da. Ez da bide erraza. Musikari izatea gaizki esan dut, musikatik bizitzea ez da gauza erraza, batez ere talde baten parte izatea eta sortzaile bezala, ez? Ze, pandemian ikusi da, ez? Pandemian, zerbitzu minimoak dena itxi da, zerbitzu minimoak kenduta, kontzertuanak praktikamente debekatuta gelditu dira, sekulako trabak egon dira, baina gero, denok musikan babesten ginen, ez? Etxean geunden hortan, eta ahaztu egiten zaigu askotan, musikak igual ez daukalako olako balio ekonomiko palpable bat edo ikusten den bat, musika beharrezkoa dela bizitzeko, ez? Musikari gabe ezin gintezke bizi, osasun mentalarentzako beharrezkoa da, ikasketarako beharrezkoa da, arlo askotan oso beharrezkoa da, eta nik uste dut lan asko dagoela musikaren profesionalizazioan Euskal Herrian, eta asko gula ikasteko inguruko herrialde batzutan egiten denarekin, ez? Uste dut, Frantziar estatuan badaude olako baldintza batzuk, diru laguntzak, jotzen badituzu zenbait kontzertu urtean, diru laguntza bat duzu urtean salario etzaidita euskaraz etortzen, baina olako ingreso minimo batzuk ziurtatuta dituzu, zure artea egiten jarraitu ahal izateko eta etorkizunean kontzertua ematen jarraitu ahal izateko, ez? Eta nik hori beharrezkoa ikusten dut Euskal Herrian ere horrelako formularen bat behintzat planteatzea eta gauzak errazago jartzea, musikaren arloan dauden sektore honetan lan egiten dugun pertsonentzat.